Tira, amaitu da. Eguzkia sartzean uda bukatuko da eta bigarren kurtsoa hasiko dugu. Ni prest nago. Lehen 10 modelotxoak prest. Bakeroei zenbakiak jarri dizkiet. Horrela ez ditut biegun segidan galtza berak jantziko. Jope, horrela gainerako galferrak ematen dugu. Zuk 26 film labur egin dituzu da honetan. Ezin esan alferkerian ibili zarela? Tira, eskola umeekin film laburrak grabatzea ez da oso kilikagarria ere. Baina klipek nire liburu elektronikoak ateatu zutenekoa ondo zegoen. Nik ez dutu da alferrik galdu. Uda osoa honetan saiatu naiz. Ondo prestatu nituen esan behar nizkionak. Lasai eta konfiantza osoz nindoan erabat prest. Wessler jauna, zurekin hitz egin nahi dut. Jakina ba, nota honak gora doaz eta sasoi ona behera. Baina guri ze axola zaigu benetan. Nengoen honetarako prestaturik. Pilarekin. Benetako albisteak nahi, zer modu zau. Nor duzue gogoko, norrez, zein da azken txutxumutxua? Moztu! Raquel, ezin hobeto egin duzu zoragarri. Aurkitu dugu aurtengo aurkezlea. Ze jantziko duzu? Ez dakit Oh, neska, barkatu, baina Barbie. zerbait aurkituko dut Zerbait eta esan nahi bizi zenidan? aurkezlerik ederrena. Ara, Todd. Oh, kaixo Barbie. Pozten nauzu ikusteak, Todd. Nire ustez Rakelek egin dizuna erkelkeria hutsa izan da. Zoragarria zara. Ta elkarrekin ibili behar genuke. Horixe esan behar nizun hain zuzen. Barbie. Oh, nire armairua trabatzen ari zara. Ah, barkatu. Kaixo, Barbie, eskerrik asko. Orain aste bete nien nintzen inor. Agur, Barbie. Horrazkera polita. Eta orain. Barbie, ideia bat izan dugu, mugikorrekin ere egin... Kaixo, aldendu zaitezte mutil lapur horrein gandik. Zeuk hautsi zenuen. Probatzeko hautsi genuen, bitarte horretan mutil lagunak uki ezinak tira. Hei, nora zoazte? Begira, hau da gure ideia, mugikorrekin gorriz pintatu ahal izatea eta telefonoa aurpegira hurbiltzean, zoragarri ez. Alaxe da sartu hori ere erreportajean. Dawn eta Regan sorginduta daude kamerarekin. Konforme Zaudete. Nire dendatik alako triste irteten bazarete jendea gaizki esaka hasiko da. Ez daukat hori onartzerik. Atzo iritsi zitzaizkigun zuek zarete ikusten aurrenak. eskumuturrekoak. Ez dira nola nahikoak. Bakoitzak bere xehetasunak ditu zeuen gustura jartzeko. Ala, ez dira bi berdin izango. Ara, begira honi. Zenbat balio dute. Opari dira. Ez. Ni ere igaroa naiz trantze estu hori. Aizpak egiten gaitu horrek. Aukera zazu bat. Oso aukera egokia. Eguneroko batekin dator hori, apaingarria liburuska irekitzeko giltza da, giltzarrapoaren gainetik pasatu. Ez dut inoiz egunerokorik idatzi. Saiatu ba, zure pentsamenduak zuk uste baino altxoago dira. Idazterakoan gauza harrigarriak gerta daitezke. Eta eskumuturrekoari ondo doakio. Mil esker. Oso adeitsua izan zara. Oso ondo, gorde egingo dizut iritzi zaldatzen baduzu ere. Eskerrik asko. Aparta izan da. Zer, eskumuturreko hauek oparitzea, ala Raquel gorrotatzea. Biak, bi gauzak. Atsegina izan da. Bihar bertan institutu zaldatzerik izango banu, orduantxe dena perfektu. Oh, Barbie.